bere umorea gustatu izan zaiguno irrikaz eta intriga puntu batekin. Jaso dugu bisita liburua. Umoretik izango zuela, espero genuen. Espero ez genuen agian, ondokoa zen. Kontakizuna, Ano eta Herriko baserri baten alboko soroan lur hartu duen objektu hegalari ezezagun baten bueltan ontzea. Hori ardaz modura hartuta, munduko bazter askotakoak jarri ditu euskaldunoi begira Mikel Pagadizabalek bere lehen liburuan. Nasakoak ere bai. Euskaldunoi buruz ari da, bai modu esplizituan eta baita lerro artean irakurrita somatzen diren umore ukitu egin ere. Ukitu horiek algara bat baino gehiago aterako diote ondobidean irakurleari. Dena esaten hasi da, izena bizena jarri ere bai, pertsona bati baino gehiago hori ere akaso. Eta gaurkoan hementxe, gonbidatu dugu Mikel Pagadizabal, bisita liburuaren egilea, igarren kafera. Egun honetan ongi etorri, Mikel. Egun hon, eskerrik asko, gonbidatzegatik. Familia, hementxe guztua nahota, zuen artien, mai politontan. Kablez betetik. Kontuz padi eskuan un jartzeke. Automatiko saltatzen bada nahi bera hori jai dugu. Dena esaten hasi, saltatu du gaur goizean, Saltatu da automatikoek, bai. Hola, goizego amarterritan da batean emisio gabe geratu gara, hemen argitarri gabe. Bai, igoltza jo. Zer diretuan maizu zeatea, zike, esto problemaik. Mikel, galdera pare bat azteko, denei egiten dizkigunak. Ondo egin, ze bestela... Bestela goiurin zaplasteko etortzen da. Bertago, no, goiurin, Durangoko azokaren ze lehen oroitzapen, Mikel? Noizko oroitzapena dauzkazu lehenengoa Durangoko azokatik? Oroitzapena goigela 20 urte beti ebila, eta barrua sartzeko gogo hori ematen dula. Eta hemen niko ikusi eta tiek gaur iriki duenean, egualdian gatik eta Euskal Pasilloan gatik bai, izaten dela Appleen iPhone 16 garen atagotzen nian bezala, dana korrika, tal, holaxe sartu ja danak, eta esan, hola, euskera salbu deu, eta kulturare bai, eta esaten zu behi da, aizo gora gutarrak. Kulturak Apple 16aren prezio baldi badu, gaizki, Gauza, esan izot, Apple 16 baten prezioarekin Durango kazokatik usta erra dara mazutxera, Bai. Liburu, kamiseta, tote bat, eta... Bai. Dana. Eta Mikel, bigarren galdera, aurtengo azokatik zer eramango duzu, etxera bai edo bai, zer erosiko duzu? Liburu pare bat gile botata dakat, bat da, kristautasuna eta euskal nazioa, holako gauza, frikila detxuko jesu. Gaina, pagadikin ez da gizu, txiste bat izena idan, hau, serio, esan dugu. Ni serio, liburu bati, hola, begile botan jo, eta horren atzetin nabil. Eta nola, argitaletxe berdineko diena, rebaja, pixketik joan. Prezio. Bai, barkatu, bai. Ez, orainak galdera serio egin hasiko gara. Zenbat Anoetarra zerretu zaizkizu? Bi etorri dia, eta oso guztua firmatzeko esan diate irakurrita. Bueno, seinale ona. Seinale ona. Ezen bakizu ze pasatzean, bilagonan jarri behar, baina bilagonan beste kaina sartu jot. Goi urtean, bilagonako nesionzea, bestea, aman kontuk eta aita santuanak eta bizilan guztien esan. Ondoko irezeo zea, loteri jatokatzanean bezala pedrea, ondoko irezeo zetarako behartzaio. Eta nola, anotaldian asko ibiltzen nahi zen, pasiatzen, gora atzea eta aurrea, horreatik Anoetan aukeratu nun, pixkat omnila jartzeko tokila. Anoeta ezagutzen dugu herria, Anoetako batzuk ere ezagutzen ditugu ingurukoak garelako. Nik izena bizena jarri dizkiet. Mikel, nik uste alako esaten zenuet, hau alako dek, hau bestea dek. Ez dakit, baten bat etorri zeizun erdia sare bere burua liburuan identifikatuta ikusi duelako. Omenaldi txikin bat inde, baina esatean bezala basado nicho reales, baina izenak eta aldatu inditu. Aldatuta, bazpara ez da? Bai, alkati, Beatriz jarri jot, bilagonako alkati, omenaldi txiki bat inde, kariño hundiakin, eta asko gustatu zaio, ilusio indi jo. Baina beste guzti asmatutakoak bai. Igual, arketipuak edo pixkat hartuta bati izena jarreta, nahi laguntzei pixkat izen ezaguna jartzia, arpegia eta pixkat nola dan jakiteko, baina imaginatzeko bakarrik. Mikel, bisita liburua, gauza askori buruz hitz egiten duzu, baina badago Anoetako, erdigunean Anoetako soro hori. Bai, hor gaina dago, depositu bat, zima urran egoten da, eta normal, eta inun fotografia atera, eta photoshopekin zima urran deposituak enu, eta omnile jarri. Eta esan dut, erki gatzen da, urrea. Hoxe, bai. Bertan utzita. Omnian jarri eta listo. Omnian jarri, listo. Nik pixatola oso bizuala baina iz. Normaliak idu gintzen da ibilita, beti ikusi behar eta argi marrazkia o fotografia nun kolokatzeko, eta montaje txiki joan nun, esan dut, ara, beida. Prozesua nola izan da, Mikel? Liburua idazteko esan nahi dut, lehen jarri zenuen erdigunean omni hori eta horren inguruan hitz egin nahi zenuen guztia horren bueltan jarri zenuen, edo hitz egin nahi zenuen guzti hori hartu eta ekarri duzu liburu, nola izan da prozesua? Bai, pixkat, imaginatu nun Euskal Herria omni bat etortzen azan gertatuko litzateken pixkat pandemian gertatutakoa eta umore puntutik jota egia zen. Eta horke hasi nintzen pixkat,
aizakia zan pixkat, honi jaur jarri, eta gure buruz hitz egitea, ez da, gure instituzioei, gure artei buruz, gure kulturei buruz, gu geuri buruz ebai, herrikoak, baita jaurlaritzakoak, amerikanuak, anotakoak, bilagonakoak, oida pixkatana. Eta zan hau itzakia, guri buruz parra egin da ondo pasatzeko, pixka bat, hola, espero dut, irakortzeuna divertitzia, nik idazten pasadudan bezala, egia esan, nik ondo pasadeteta. Prozesua luzi izan da, jo, zuzenketak izan dira oso aluk, hemendik eskarrak nahi dizio eman ez banko ere, beak pazientzia ondila izan dolako nahi pixka kontrolatzen, ez da? Zatia, Mikel, hoi friki gehiagia da, hoi ez dakize, hoi goeto jartzazu ez dakize, baina asko ikasiet eta eskarrak eman dizio hemendik eta, bueno, oso ondo pasadu dela egia esan. 13 hilabetetan, 14 izan dira. 14 hilabeteko prozesua izan da. Bai, hola. Zu ohituta zaude idaztera, gidoi gintzan eta aritzen zarelako, oso ezberdina da, gidoi baterako idazten aritzea edo pentsatzea idazten ari zaren hori novela batean bihurtuko dela? Ba, novela egia esan liburuan kasua asko zen lasaiago izan da, zete bete hola ikusen zunetan da asko zuek berdin zabiltzat eta idazti asko azkarrago izaten da, prozesu asko ez da izula rebisatzeko eta disfrutatzeko inbeste demoik eman da, hemen asko disfrutatuet lasaitasunan gatik, beste tempo bat izan dalako. Eta hor, badira, liburuan, umore ukitu asko dago. Bai, bastante. Azkena irakurtzen ari zarenean, niri behintzak gertatu zitzadelako, irakurtzen edalako batean alpan parrez azten nintzen, eta eskeran inguruan inorrez nuez, bestela pentsatuko, ez dauz, Kristoari otetan. Ilusio ondila egiten dit, hori zuk esatiak egila zen. Hala izan da, bai. Irakurri dezakegu zatitxo bat. Bai, noski, goiuri eman bildurri gabe. Barrez lehertzen aritu gara hemen, gertatu da, ez, omnia eta iritsi da, eta ea edabidek zer dioten. Bai. Eta, gaurko El Diario Baskok hau dakar. ¿Qué haría Bárbara Goenaga ante una invasión extraterrestre? ¿Alkiza o Maldivas? Amatxo maitea, krisi batzordaren buruak jarraitu du. El Correok beste hau. ¿Celebrarán los marcianos sus viajes interestelares con una gabarra? Argiak berriz honakoa. Zilar paperezkoen butuak beharrezkoak dira. Kalterik ez dute egiten. Askatasunez erabili. Eta hemen ari ginen, ja barre metroa gorak ari zen. Berriako lagunak hemen ditugu gertu. Baina irakurri dugunean, berriak zer dakar titular modura. Gogoratu, omni bat iritsi da Euskal Herrira, eta berriak zer dakar titular modura. Iparraldeko laborarien lan baldintzako betzeko aldarrikapena ospatu dute aetzen. Basado en hechos reales. Cariño hundiekin, Inorez adila zarretu. Mikel, horrelakoak idazten oso ondo pasa behar du norberak, ez? Bai, batzutan, bai. Atasko geoten dira, komunian bezala, baina normalian nik ondo pasatzen dut, pizka terapeutiko izatea zari. Ni normalian hemen ematen du gaur animatuta etorren ez da zuekin konpainionian, baina ez naiz oso graziosua, nahiko ez. Bai. Tirando a normal, esan behar du. Tirando a normal o tirando a normal, Espazio normal, bai. Eta horretik, nerean baino nire laune ematen gatuta, ez da oso, graziosua egila zen, baina gero, hola jartzen nahi zenien, batzutan baita, beste batzutan gutxio. Barkatu baino, dago hemen edabiden egalau guztia guri begira, ustut barrea kontagiatzen hor, Barkarlos eta kompainia dabiltza Bilbo Hiri Irratiarekin, eta denak ona begira, zer dabiltza tipu hauek? Liburu irakurtzen badutu ulertuko dute. Gauza, gure redakzioan gertatu da, gure redakzioa bigarren kafearen laborategia txikia da, handenak elkarrekin da. Bapatean norbait barre batean da behidatu eta, Julen Ogoiuri liburua eskutan da, eta hor txikusi. Bueno, ondo pasadute. Hoxe, ilusioik ondina horrek iten, zuek parre egitea, ondo pasatzi, eta hoxe da, premioik onera. Badu liburuak fantasiatik, ez? Abia puntu bezala badagoelako, omnia, espaziontzia, baina badu errealitatetik ere bai, zer da errealagoa ladan iba bat gaizki aparkatuta herriko plazan egotea baino. Hoxe, eta tarjeta urdinei gabe gaina. Askotan, non utzize tarjeta eta etxen ez du, pintatzen tarjetak, hoxe, bizkat errealitatean, hoxe da, ladan iba mitikua. Aipatu duzu 14 hilabeteko prozesua izan dela, atal bakoitzak badauka bere formatua, batzuk e-mail modura, beste konbertsiazio modura, editoreak, ez dakit, lan asko eman diozu editoreari kontu guztionekin? Ez gehiagik zen, ez esan nion, formatu aldaketak eta onargarriak dira, nik ez nekin goin arte liburuan nola argitaratzen gana, esan nion, ez arazoik ez tipografia aldatu pizkat eta zu nahi da, errestasun asko jarri dizkiat egia esan.
Nien, igual, argazkin batzuk honen nion jarri, baina ez jo, beste presupuestua, eta zanon, bueno, testu bakarri jarteko dugu. Atzo arratsaldean Imanol Pradales lehendakaria hemen buelta bat eman zuen, eta ondoti pasazenean, egietan esango dizut, buruti pasazitze dela, nik ez dut gizun hau etxetiko izoko lauetan atera eta mendibide batean, txapela jantzita. Mikel, ebentxe zaude gaur elkarreko estanean, hor ikusi zaitugu, sinatzen eta... Txongatilean kate txiki bajarriak eta estadiate, enguzte jorronbek. Zer, ez dakit jende asko pasau zen. Batxalarako zoologikoan kopito nire gontzalez. Ara txioki. Ezin dugu gehiago entzuleok, barri guzue baina. Nase jendiak kakabotu botatzen. Zer ari zeitzu jendea esate, Mikel? Iritzirik jasotzen ari altzara, egun hauetan edo... Arritutan nao, hemen ordu erdin, 35 liburu firmatu dut eta arritutan nao eta jende eskarrak eman dizki jo, toize bai, eta elkarreko ere bai. Eta astelenean hartu, fisioterapeutaren ordua, tendinitis ematen. Arrera ona, ez, Mikel, oraingoz behintzat? Bai, oso guztuan nago, egia esan lehenengo edizioa 11 unetan bukatu mintzan da. Egia esan ez nekin, eta, bueno, esan ziaten da, egia esan ez dakiz esan, eskarrik asko irakurri dezun guztiri, eta espero disfrutatzea. Eta horaz segitzeko gogo ematen dula. Ojo, lehenengo edizia daukagu hemen. Hau gero izango da, preziatu izango da. Goko izibil ginen da. Baina errata txiki bat daka, zeke horrek jo, gero ala popen kriston diru pila balio. Nik... Limited edition, izango da hori. Bueno, hemen nabaritzen da, zaletasun bat, estralurtarren munduarekiko. Bai. Nik galdetu nahi dut, nondik datorren hau, ze, bueno, gehiagotan ere noizbait esango zizuten Euskal, bueno, Berto Romero dela pagadi katalana, eta Berto Romero ere badauka horrelako fijazioa estralurtarrekin. Bai, arrazoi dakazu. Eta bitxia iruditzen zait, hola, bi umoregile, gidoilari, eta horrela, biak estralurtarrekiko fijazio batekin. Badago umorea eta estralurtarren arteko... Nik uste bai, hola gauza paranormaletan beti fijatu izan nahi zaren, ni txikitan asmatiko eta alergikoa nintzen, eta kirolik ez nun diten. Eta beti bat, zerua beiranean, o paretai beira berzen mantxak atatzen zian, da holako gauzakin, da azkenian imaginazioa ematen diozu lan bastante, eta hortik agertzen diela nik uste gauza guzti, eta irakurri, eta zeak, eta afiziok igual hegazkinak, aeronautika eta martzianuak eta holako gauza. Baina, bueno. Hemen kriston ezagutza dago, Karagarria, gero ejertzituetako kontuak. Bai, hemen teknizismo asko, Bai. Esan duzu, Mikel, gogoa ematen dizula, animatzen zaituela, ez? Bisitak izango du, segidarik edo... Gustatuko litzaidake segitzia, eta, bueno, posible eman, idea txukun bat etortzen zaiten, zarek, anoetatik pasiatzen, okurritzen zaizit ideak, eta horretik, eta eskarrak eman izan, eta anoetako udalarire, bai, karretera pavimentatuta ondo badako pasiatzeko. Eta egia esan, toki politia da inspiratzeko, eta, etortzen dan, beste ideia politoet, eta garatzeko kapazitatea badeun. Gauzat esango dizuet, ez gara hemen udalak agurtzen ohituak, baina badakit anoetako udalean entzuten gaituztela, lehen Beatriz aipatu duzu, badakit berak ere bigarren kafea entzuten duela, eta duela gutxi izan ziguten Lasarteko alkate eta zinegotziek bigarren kafea top entzuten dutela. Nik ez dakit, hemen programa ofizialista egiten ote dugun, zer demontre, baina, bueno, aizue, udal ordezkari eta ordezkari politikoei desarkala bat, baita Imanol Pradalesi, badakit berak ere asko entzuten gaituela, eta, bueno, ongi torri. Herri horietan kotxe utzi dezakegu, txartel urdinik gabe, herri horietako udaletxen ondo harritzat. Bigarren kafea, Harri. Hombre. Beste zati bat irakurriko dute. Bueno, zinemarako laguntzetan ere antzeko agertatu da. Hauexek dira aurkeztu dituzten proiektuak. Paulo Urquijo Alijok, Kismitron, bere kontu mitologikoak, badakizu. Asier Altuna eta Telmo Esnalek Sayonara etxe beste, robot hiltzaile batek familia batekin oporrak pasatzen ditu etxe sartuta. Alex de la Iglesiak aldiz Mars Attacks Zorrozaurre aurkeztu du. Fermin Muguruzak Green is Verde animaziozko luze metraia. Borja Kobeaga eta Diego San Josek Puedo Prometer y Prometeus tira politiko eta galaktikoa. Eta Lara Izagirrek Noru. Noru! Bai, Saturnoko neska batek espaziontzi hartu eta bere burua laidako ondartzen aurkitzen du. Aiama eta Moriartikoek hildo bera jarraitu dute, ez, horiek Pepita Enbil Zarzuela kantariketariarraren biografiaren tratamendu aurkeztu dute HBO-ren babesarekin. Eta